Gaur ikasiko dugu zer den elkarrizketa bat egitea. Zuek ondo dakizue, egun batean sodupetik irten ginelako eta egin genituen. Baita eskolan ere, gogoratu Mari Joseri eta beste ume batzuei egin genituenak. Hasiko gara. Elkarrizketak informazioa edo ideiak lortzea du helburu. Eta horretan ezagutzak, ideiak, sentimenduak eta bar, ezagutzeko erabil daitezke. Elkarrizketak informazioa zuzenean lortzeko aukera ematen digu. Eta oinarrizko informazioaz gain, beste alderdi batzuetako informazioa ere lortu daiteke. Adibidez, aletasunak. Beraz, elkarrizketa zer den badakizuenez, orain bagoaz atletikeko jokalari bati elkarrizketa bat egitera. Ziortzak elkarrizketa egingo dio. Ados? Gero arte, txikos! Mua! Kaixo lagunak ongi etorri Ni etxean programako 10. saiora. Gaur, gurekin daukagu emakumezkoen atletikeko jokalari berria. Ainara Ibarluzea! Zure lehenengo elkarrizketa da atletikeko jokalari bezala. Zer moduz zure lehenengo egunak lezaman? Eguno, ezin hobeto, taldeak asko lagundu dit, iritsi bezain laster bezarka handi bat eman zidaten eta animo itzela. Nirekin oso ondo portatu zirenez eta asko lagundu zidatenez, ikatzetegi batera gonbidatu nien. Ze gozo, Bai goxoak! Orduan biharko entrenamenduak gogorrak izan barko dira, afaldutakoa gastatzeko. Orain, elikadura orekatua eramaten duzu? Ala asko aldatu da zure jateko ohitura? Ez, beti izan dut ohitura osasuntsua. Gainera futbolaz aparte beste kirol batzuk ere praktikatzen ditut. Adibidez, dantza. Ez genekien hainbeste zaletasun zenituenik. Sorte hon zure estrenaldian, baldakizu noiz den? Koronavirusa asistu bizian pasatuko denez, nire debuta ere azkarrago izango da. Oie meak, errealaren kontra jokatzea gustatuko litzaidake. Apatleti! Egurre! Eta ligasi baino lehen ez dauzkazue udan lagun arteko futbol jardunaldirik? Bai, sodupeko taldearen kontrako partidua. Abeienera ikastetxeko 2. mailako umeen alde egingo dugu. Hainbeste denbora etxean egonda merezi dute partidu hau haiengatik egitea, ez da? Avellaneda, Avellaneda. Ondo deritzot, han egongo naiz orduan, eskerrik asko zure atentzioagatik eta ni lehenengoa izatea zu elkarrizketa bat egitean. Eskerrik asko zuri, urrengo arte, agur! Eskerrik asko lagunak Ni etxean programan egoteagatik. Bihar arte!